Etxeko natilak zean egiten diran azalduko dugu. Osagaiak honek dira. 4 azukre goilara. Kanela rama bat. Limoi azala. Litro erdi esne. Maizena goilara bat. 4 galleta Maria. Kanela hautsa. 4 arrautza gorringo. Errezeta egiteko tresnak honek behar duguz. Lapikoa, ontzi handi bat, 4 ontzi txiki eta goilara bat. Jarraian, errezetaren pausuak azalduko duguz. Ontzi handian esnea, limoi azala eta kanela jartzen dugu. Ondoren, lapikoan jarri eta zutan ipini irekiten hasi arte. Sua itzaltzen dugu eta ostu daiten izten dugu. Ontzi handian arrautza gorringoak, azukrea eta maizena nahasten dugu. Lapikotik kanela eta limoia kentzen dugu. Gitxika esnea jaurtitzen dugu danarekin nahaztatzen goazala. Barriro dana lapikoan jarri eta zutan ipini irakin arte. Ez utzi mugitzen horrela ez da itsatsiko. Jakiten dagoenean sua itzali. Guztia ontzitxoetan banandu gaileta gainean jarri edo kanela hautsa bota. Ontzitxoak oskailuan sartu. Jateko orduan asko disfrutatu.